Alejandro Amenábar zuzenda izan azkenengo lana ikusi berri dau, mientras dure la guerra. Bueno, 1936ko Espainiako gerran kokatzen da, eta bertan ikustea zela, bueno, apurka-apurka, ez da gerrara iritsi baizik eta lehengo urtietan ze gertatuko dan bi banduekin. Bueno, protagonista nauzixa, Miguel de Unamuno, kasu hontan Karrejalde, Gatzagarra, hau da, gertukua geuretzat, eta bero, berak emutuza gorputza, nik esako nuke karaktere konplexu bati. Batetik, Miguel de Unamuno etzalako pertsona arrex bat, eta hainbat bandotan ibili zalako, beak bezaten dau filmian ziar, sozialista, anarkista eta isa danetik izandako pertsona badala. Egisa da, pelikula, bueno, didaktikoa dela eta balixo hauela, jendiak eta gixen bat belaunaldi berrixek, ba ikusteko zer gertatu zen, Espainiako gerra hasi baino lehenengoko urte horreitan. Baina bestalde, edo zoritxarra esan beharra dago, momentu batzutan hotz xamar gelditzen dela, gixen bat, Karrejalde gorpuzten dauen papel hori. Bueno, Miguel de Unamunon historia da, Salamankan kokatzen da, eta bertan ikusikoa nazionalek zelako zarraskitxak iten da bien, betibe, erlijioa eta zuzentasunan izenian. Badakigu guda batian irabazle gutxi goten diala. Kasu honetan, bueno, ba, bi banduei, bai, atxikitzatzaie, bueno, ba, zelabaiteko akatzak, baina bando nazionalian zentrauko ga. Bueno, gogoen eukiko zu askok, Errepublikak, bueno, ba, Miguel de Unamuno horribilizalako bando batekin da bestiagin jolazian, ba, bueno, bere kargutik kenduko dabila, hau da, Salamankako Unibertsitateko erretoretzatik kenduko daue. Bueno, altxatuek berriro jarriko daue bere karguan, eta bai dago estena polit bat, eta inera kasu honetan esaldixa hola pasada historixara erdera aztalako, benzereiz, pero no konbenzereiz, hor da odana. Azken finean, hor ikustea gerra batek badaukala indiarrakin zerekuzisa, baina intelektualakin gauzo gutxi. Bueno, esan bezala, bi aspektu horreik, batetik didaktikoa dela, bestetik apurtxo bat zehoztasun daukan pelikulak, eta nik esan genuke Eduard Fernandezek badaukala azken urtietan daukalako karaktere berezi bat. Hau da, berak oso papel txikixak inditu, baina momentu oro agertzen danean, pum, bere gana fatea pelikulia eta gainontzeko karaktere danak ahaztu bezala egiten dira. Zoritxarre, zeu nik esan genuke pelikulak apurtxo bat galtzen dola, ba, Frankoren figura igual karikaturizatu egidagoelako. Baina orokorrian esan dakua, eh? Balixo dau, ulertzeko, ikusteko, eta zeure burua be izpilu batian jartzeko, eta ulertzeko askotan gauzak ez dela ez txuri eta ez beltz. Gris asko dauzela eta beste hainbat kolore be baita.